eta etxinatzu gogortu Epa! dira, bera paratua. Etxinatzu, egunon. Ze moduz? Ondo. Oso ondo. Hori. Zeuen izenak? Txankarra Eta? Baserri. Txankarra eta baserri. Baserri eta txankarra. hori. Hori izena o abizena o zer da? Hori da mote bat. Motia. Bikote, zer da hori? Hori da taladrua. Taladrua? Zertan da? Elizia putzen edo. Elizia purtzen? Hau elizia ez da, aspaldiko, ala? Honek bago ustez. Urte askoak gozu. Zenbat? Bosteun bat urte, más o menos. Gehio! Mila da ez da laureun ala bosteuneku da. Gero. Zortzireun bat urte, ero zeireun bat, zazpireun bat urte. Boston fiko. Eta zuek? Guk irureun bana. Irurotamabi. Irutamabi. Harik irudamaidu. Bat geixo. Ostra, da hori gertzen da? Ikuso lan betxuta? Bueno, hau baino, hobeto txugon honi baina. Pentsatzen dut, neu pentsatzen dut. Mole. Hankarra manarikatu da, da konbonbua. Da konbonbua zutxakara. Eki bombua. Zer, oza hor, ikutuliket? Ikutu nahi buzo. Ostra, mena dominala badaude. Baina, gogor okaso. Hombre, hoa. Ez. Ondo. Gogor abdominala dio, tripia diot, Bai. Gogorra tripia. Ondo. Handik aurreako. Eurixa hasi da? Bai, Zein gau? Txikitotxua nean biu. Ba, txikitotxu bat gara minu? Txikitotxua? Zuekin nu orduan. Bai. Txikitotxua nean biu. Ahí está. Osea, Gusti bez? aterpera como era. Harto. Txankarra eta baserri. Txankarra eta baserri. Baina, izena benetakoa? Daniel. Daniel. Eta? Manu, ezaitas. Tiburcio Manuel Zatika. Garrekian? Garrekian zer dauko ipinitza? Tiburcio Manuel Zatika. Zatu gustatzen? Tiburcio, hori bai zer da? Tiburcio? Bai. Penate hon letzateke, penate. Penata? Multiko ibile gorek hola gizenak ipintzi. Multia. Orduan, zuk deitzu behitzu, edo baserri, Ero Manu. edo Manu. Tiburcio? Fuera. Prohibide. Vale. Gero, esan diazue, 73 eta 72. 72. Zu zei abetetan jaizua? Azaroan. Azaruan. Bai. Inteligentin hilea. Noviembre? Horrek. Azarua? Inteligentin hilabetia. Bai. Zelan hori fiziku hori, fiziku izan haunan egote zan, hori fiziku izan. Disiplinero izan hori. Fiziko bat, mundu hori bane fiziko hori gonen. Fiziko, bai. Horako katxaron, Antiejo unaura? Bai. Izena zaz... Ez da gize, Jokin no sé cuántos, Jokin ez. Jokin? Ez. Inglesa, amerikanuen, ez da giz. Hawking. Stephen Hawking. Stephen Hawking. Stephen Hawking. Hori inteligentia zan? Hori inteligentia. Da ze jaixo zan, azaruan? Azarua. Eta, bai, Inglaterrako prinsipia, belarri esatzen zena. Carlos. Bai. Príncipe Carlos. Bai. Eta aurrera azaruan. Eta aurrera inteligentia, bai. Hombre, inteligentia. Joder, biharrekin barikete zerren, barik kobraten da pilo bat, hori zera inteligentia. Arrazoia. Eta horregatik, esaten duzuzuk, azarua dela... Azarua inteligentin. Vale. Eta txankarra zuk zeia betetakoa? Maiatzien, ota bateko da. Astukaltan egoten izan. Astukaltan, maiatzian. Ondo, txankar, ondo. Maiatzien hoten dira, astugaz, altan. Dani hoten ez urte guztian, altan. Bat jaitxo da, inteligentien hilabetien, eta bestia astukaltan hilabetien. Hori. Vale. Txikito notartuko? Bai. Berto, zertu guzua? Beltza. Oskar! Bat ez da hiru. Ja, nik ez dakit zuri sartuko berkatu, Oskar! Orduan, bat eta bi. Lehenengo zantuzu bat ez da hiru. Eta gero, bat eta bi. Bai. Hola eskatzen dara daua? Bai. Ez dut ulertu hori. Bueno, esplikako zut, politxo. Beitu. Hemen gauz hiruro, ez da. Eta hone esan duen gogura, lehenengotan, izan diraz, bapez da hiru. Osea, zuri bapez, baltzak hiru, gorri beste hon. Da gero, zurizia, esan dozunean, bat zurizia da bi baltzak. Osea, bat bi. Hori, por ejemplo, izan bazan, horre zurizia,
zuk baltza, dani gorrizia izango zeria. Bat eta bat. Lehenengo numeroak esan nahi dau, zenbat zuri. Bai, Bigarren numeroak esan nahi dau, zenbat baltz, baltz. Eta hirugarren numeroak, zemat gorri. Baina hori izan midau eguerdizan. eguardixan. Bai. Eguerdizan, gabaz. Gabaz, aldetu baltza izan da. lehenengo. Aldetu izan da. Baltza, gorrizia, da zurizia. Bikote, ez du, hemen leketxo nardau edateko ez du izan, bida? Bai, noretzat. Eskerrik asko. Euskal Herriak ikasi dezala. Hau nola eskatuko litzaken leketxon. Oi, Bat, bi. Eguerdizan, eguerdizan. eguardixan. Eguardixan. Gabaz Gabaz? izango litzake? Al revés. Bi eta bat. Da bat. Hola, Bai. hola. Entendido. Hoi? Hola. Horixe. Txantxin. Txantxin. Txin, txin. Txintxin. Bai. Jubilauta? Bai. Jubila ginean, bizok alkarreaz. Alkarreaz. Momentu berdinean? Momentu berdinean. Gauza askotan koinziditzen duzu, ala? Danetan. Danetan? Adibidez? Ba, eskondu ginean, Elisa bardinean, Bai? abaria bardina, bardina. Baitxa. eta restauranti bardina. Bardina. Ah, bai? Bai. Dana bardina. Oin galdera importantia. Bardina. Elkarrekin eskondu zineten? Beste sola berdina? Alkondara, zulauko, bizo, burdina. Alkandora zula? Burdina. Ba, iguala, eta etxen du alkarreri. Hau enugozu, besti enugozu. Zer dara bizuko, hauset. Bueno, bale, ni besti izatzeko. Ez tozu nahi bisok alkandora urdinak egon, batera. Ez. Zeitu duzu, eta ditu? Ditu. Telefonoz? Deitzu? Bai. Elkarri zenbat aldiz deitzen diozu, eh? Ba, eunik gitxinin, zeio zazpi biderbait. Zeizazperi zeunio. Eta Andriaz esaten dizu? Gezi zututotela, gezi. Gezi, deitzu. Gezi. Dana kompartitzen duzu. Andri ez ezen, Andria ez ezen. Andriaz hasi beste dana kompartitu. Dana. Ba, mentxe. Bila unon. Baserri eta txankarra. Bat Daniel, da bestia... Tiburtzillo. Manu. Tiburtzillo. Txintxin. Txintxin.